Euskal Herritarrok nahi baino gehiagotan entzuten dugu kartzelaren berri. Nahi baino izen abitzen, xehetasun eta albiste ilun gehiago. Nahiago genuke ala ez balitz, baina ala den bitartean ezinbestekoa da inbeste entzuten ditugun erregimena, lehen gradua eta antzeko hitzak zer diren ulertzea. Espainiako espetxe sistemak 3 gradutan banatzen ditu presoak. Haietako bakoitzak bere helburu eta ezaugarriak ditu. Bigarren gradua edo erregimena arrunta. Presoak oro har bigarren graduan hasten dira. Helburu askatasunean izango duten bizitzarako prestatzea da. Goiz eta arratsaldero patiora ateratzeko tartea dute eta beste preso batzuekin batera ikasi, lan egin edo ekintzetan parte hartzeko aukera. Horrez gain, zigorra beraien ingurutik gertu betetzeko eskubidea dute eta lehen laurdena bete ostean irteerak egin ditzaket. Presoen artean bi baldintza betetzen dituztenak eramaten dituzte soilik bigarrenetik lehen gradura. Arrisku handikoak direnak edota elkar bizitzara egokitzeko gaitasun falta nabarmena dutenak. Lehen gradua edo erregimen itxia. Lehen gradua edo erregimen itxia da denetan gogorrena. Helburua pertsonari isolatzea baita. Lehen graduan dauden pertsonak modulu itxietan egoten dira, bakarrik. Egunean 4 ordu soilik pasa ahal izaten dituzte zeldatik kanpo. Lan egin, ikasi edo tailerretan aritzeko aukera ere mugatzen zaie. Ez ohiko gera denez, denbora tarte mugatu baterako behar du izan. 3 hilabetera egiten du gradu honetan mantendu edo ez erabakitzeko errebisioa. 3. gradua edo erdi askatasunezko erregimena. 3. erregimenaren helburua ostera, pertsona horiek askatasunean izango duten bizitzara egokitzea da. Horretarako, egunaren zati bat kalean pasatzen dute eta beste zati bat gaua normalean kartzelan. Irtera baimenak dituzte, 2. gradukoek baino are gehiago, baita kartzelatik kanpo lan egiteko aukera ere. 3. gradu honen barruan bada 4. gradutzat har daitekeen beste bat ere, baldintzapeko askatasuna. Egoera honetan daudenek zigorra kalean jarraitzen dute, neurri zehatz batzuetara behartuta egon arren. Hainbatero sinatu behar dute espetxean. Baldintzapeko askatasuna lortzeko 3 bide ditu presoak. Zigorraren bieren edo 3 laurden beteak izan behar ditu, edo larriki gaixorik egon, edo 70 urte baino gehiago izan. Horrez gain, zuzendariak aldeko txostena egin behar du horretarako. Euskal presoen egoera. Aurrez, esan bezala, Espainiako espetxe sistemak etengabe zigortzen ditu euskal presoak. Ohiko presoak baino gehiago. 184a gradurik gogorrenean dago, lehen graduan. Baita arriskutsuak ez izan eta elkarbizitzarako gai izan da ere. 116a aldiz bigarren graduan. Eta 3. graduan ez dago gaur egun preso bakar bat ere. Estatu Espainiarreko beste preso arrunten artean berriz, 105 soilik dago lehen graduan, eta 185 bigarrenean. Bada bide bat, 100.2 eskaera esaten zaiona. Dauden graduan egonda ere, urrengo graduko bizi baldintzak izatea baimentzen duena. Haietako batzuk bide hori ari dira baliatzen. Baina traba askorekin egiten dute topo. Lehen graduan dauden presoen erdiak baino gehiagok eskaera egin arren ukatu egiten zaie bigarren gradura igarotzeko aukera. Bigarren graduan daudenei ere irtera baimenak eta 3. gradura igarotzea ukatzen zaie. Eta ez dago preso bakar bat ere baldintzapeko askatasuna lortu duenik. Ezin da ahaztu, gainera, euskal presoen artean 21 larriki gaixo daudela, eta horietatik 3 espetxetik kanpo, bestelako kontrol neurriekin. Beste 18 gaixoak espetxean daude. Horregatik jarraituko dugu euskal presoen eskubideak aldarrikatzen. Justizia eskatzen. Bada garaia gorrotoan oinarritutako espetxe sistema honi aurre egiteko.